Arantza Beaskoetxe erauzkinaz, Bilbokoa naz, eta 74 urte dauka. 10 urtegaz joan nintzen, lagun batek esan da hor San Antonen baegoala lan euskal umiekaz eusera egiteko asmoa eta oso sartu ginen, eta euskal kristau bide zerean, eta gero Jose Antonio Retalazagaz batera, kili-kili sortu zanean izan zen, eta beragaz hasi ginen apurbet alfabetatzen. Zekaro, berbaiten bagenkian, baina zelan idazten zen, ez. Orduan, Xabiertxo liburuagaz, aregaz hasi ginen, ahoz irakurtzen eta idazten, kopiatzen. Baina bai oso, zapatu domeketan egoten ginenan, beragaz, eta beste hor taldetxo bat egoan, ez da, baina oso ondo. Irakasle izateko, nik Deustuko Unibertsitatean ikasi neban, ingles filologia. Baina gero 17 urtegaz edo 18 urtegaz jasi nintzen udako ikastarora joaten, ez dut 73an izan zala nire lehenengo urtia. Han gogoratzen dut, lehenengo urtian eguzki, etxe, hauan, eta gero beranduago Lontzo, Mikel, Belen, Irasola. Hemen Mikel Zarate eta eguzki bai. Nik orduan ezagutu nebanan, irakasle ez neban eukin ipitzot 3. urtera arte edo, baina nik gero hangabien gelditzen ginen gu loiten eta nik hango afalosteak ez daukadaz ahazteko. Eta nik Mikel beti ikusten dut, bertzotan, jarritan maila baten onduan, bertzotan, kantetan, dantzan, nik hori derioko ikastaroko zerik onena, nik pentsen dut afalosteak zirela. Nik pentsen dut, jendera horrean, zabala. Entzun egiten ebana, bestien eritxeak entzun egiten ebana, gero beria botatzen eban, baina entzuten baekiana. Eta oso zabala, oso alegrea. Zezan abade tipiko zer bat, ez. Beste, eta nik pentsen dut, abadez gain edo abade baino gehiago, euskal zenak edo horrek emoten eutza horrek eroeten eban bide batetik edo apurbet, ez abade izateari itxita, baina, euskal zalea gehiago zan, berantzako abadea baino. Niretzako, ez dakit zelan zan, esperientzia itzela izan zan. Are sortzen eutzun, ez dakit, euskara gehiago ikasteko, euskaran munduan sartzeko, horrek sortuz guri alan, ez dakit, euskal munduan sartzeko gogoa. Punto bat zeukanarek, ikastaroarek, ez dakit zer zan, baina bai, eta gero jente desberdin asko ezagutzen genuen, momentu hartan danak ire euskaldunak eta analfabetoak gehienak igual edo, eta herri guztietako jentea, goratzaraz bakarreta horrek ondarruko jentea, eta leku desberdinetako jentea ezagutzeko aukera mauskun, eta ni sartu nintzen urriaren batean edo irailaren 30ean, 1978ko urtean. Eta orduan ni sartu nintzanean hemen baegozan irakasle zer batzuk, baegoan ni hemen nintzen azkenengo zera, 23 urte nukesan justo, eta karo, hona etorri eta Mikel Zarate egoan, eguzki egoan, Belen Ola Etxea, Irasola nigaz batera sartu zen. Niretzako sartzea, janguikoen mundu baten edo, alako beste maila bateko jentearen munduan. Hasi ginen kursoa normal, baina ja bera gaixotu egin zen. Nik ez dut ondo goratzen, baina pentsa hor Gabon inguruan edo ja gaixotu izala, hartu eban, eta gero ja Pirilaren 10ean hil zan, esan guro, beragaz oso zer gitzi, aukera gitzi, lan egiteko aukera gitzi emoten usu. Euskal Departamentoen golpe itzela izan zan, ez bakarrik gure lankidea zalako, ez Mikel Zarate zalako. Baina gero oso tratu ona eta oso tratu zabaleuka zan, adibidez, ingleseko irakasleakaz, frantzeseko irakasleakaz, zebera oso zabala zan, eta danakaz egiten eban berba, eta ez ginen horrein garan beste, edo azkenean izan gara, irakasle gitxeago ginen, eta baiogan beste zerbait, eta orduan apurbet xok bat izan zen, apurbet danontzat Mikel hil zanean. Momentu hartan bai, gitxi ginen eskolan eta baiogan horrela apurbet zerbait, ez da. Zenbat iraun dauen bere errastua, ez dakit, ez da, orain jente gaitztea dago, oingo jentiak, ez dago asko Mikel Zarate nor zen, ez daki nor izan zen, ez da apurbet galben zen. Baina lehenengo momentuan bai, bai solasaldietan eta bai horratzen aldia eukiten genduz klasen artean eta hor somatzen zen Mikel falta zala. Bera oso alaia zen, oso zera barritxua, danakaz berbaiten nebana, eta orduan bai, gerora apur bat apurke hori desagertzen joan da, izan dugu.
Bueno, zer, adibidez, gaurko gazteak ez daki ez egoeratan bizi ginen momentu hartan. Eta oso gatxe egiten jake, nor san Mikel, eta zer egin eban, Mikel, hiru lau liburu, ez dakit zen. Momentu haretan, Mikelek egin eban, sasoi hartan, egoan moduan egonda, berak egin ebana, gaur egun ez dago parekatzerik, ezin lehi esan, gaur izango litzateke ez dakit noren parekoa. Mikel jartu inbertala bere sasoian, eta inguru hartako giroa ezagutu jakiteko zelako lana ineban, eta zelako irudimena dukan igoran ekidazue eta entzuten zendunean ez da, ekidazue esan behar zan, ezin genduen Euskadi esan, ordan, berak zelan lortu eban, berak esan gure ebana, zelan edo alan zentzura edo naga saiestu eta berak gure ebana esatea. Nik argi daukat baietz, hortxe gelditu zela bere izakera, bere izana, bere dana, bere liburuetan. Euskaltasuna, zabaltasuna, irizpide zabalekua izateko gaztakit kapazitatea eukitea, nahiz eta gauza eta pertsona desberdinak egon, berak beti entzuten eban, beti zertzen eban danei, eta lan egiteko gogoa, beste zerbarik, lan egin behar zan, eta lan egiten eban, eta lan egiteko gogoa.